Aste honetan, egun esanguratsua biziko du Donostiak, 10 urteko ibilbidearen ostean agur esango dio alkatetzari Eneko Goia alkateak eta azken agerraldia hiriaren egoerari buruzko eztabaidan burutuko du. Balantzerako eta hiriaren etorkizunaz hitz egiteko eguna izango da eta bi esparru hauetan ere sakondu nahi dugu goiz honetan. Aurretiaz, etxeko lanak egin nahi ditugu eta horretarako gurekin da Juan Carlos Izagirre Donostiako EH Bilduko bozeramalea. Egunon. Egunon. Ostegun honetan alkatetzari agur esango dio Eneko Goiak. Espero zen alakorik? Ez, sorpresa bat izan da, denontzat, eta ni uste behinta berriz izan dut egun hauetan. Honek aitortzen duela modelo baten porrota, eta aitortzen du, kontuatu diela aldaketa batzu behar dituztela, baina kurioso izan da aldaketa horiek gauzatu dienean lehenengo hitza izan dela, bai alkatearen aldetik eta bai Jon Izaustiren aldetik, urrungo alkate izango dena, dena berdin jarrituko dula, eta ez duela inongo asmori gauzak aldatzeko. Beraz, pertsonak aldatzen dira, baina modeloa eta politika egiteko moduak ez dira aldatzen. Horre, hautetsi bezala, atentzio ditu duen elementuetako bat ere bada, usteko unea izan dela, legegintzaldiaren erdia, hor, galdetu izan bagenu hauteskunde kanpainan alako zerbait gertatuko zenik, erantzun guztiak izango ziren ez, hori pentsa ezina da, zakitzuk hautetsi bezala nola ikusten duzu hori? Bueno, batzuk pentsatu dutela, Eneko Goia ez dagoela ondo ikusia hirian, eta etzaiela komeni elektoralki gehiago mantentzea, eta orain dela momentua aldaketa hori egiteko. Gero, asmatu dira bestelako teoriak, 10 urteko zikloak eta horrelakoak, baina nik uste benetan atzetik dagoena da kalkulu elektoral bat eta interes partidista bat. Gaina aukeratu du legalien erdian, baina kuriosoa izan da ere aukeratu dula ostegunean dimitituko dula guztiz, eta osteguna da hiriaren egoera aztertzeko pleno bat, urtean behin egiten dana, eta nahiko polita izaten dena, ikusteko bakoitzak nola ikusten duen hiria eta ze erronkak identifikatzen dituen eta ze irtenbideak edo planteatzen dituen. Protagonismoa bestelako izangoa, baina gu gure lan egingo dugu ostegunean noski. Horri buruz ere galdetu beharra dugu, ostegunerako bereziki balantzerako eguna izango da, nolako balantzea egingo zenuke legegintzaldiaren orain artekoaz? Nik uste, balantzea egiteakoan, diagnostiko bat egiteakoan, ni mediko izan da diagnostiko hitza gustatzen zait, oso importante dela diagnostikoa zorrotza izatea, eta fina eta zintzoa izatea. Eta espada horrela egiten, hortik aurre atatzen erabakitzen dien gauzak, ez dira egokienak izaten. Eta nik uste balantzea dela batez ere politika egiteko modu bat azarretu induela, hiritarrak, eta politika egiteko modu hori dela erabakitzea bizkar emanez hiritarrei, entzun gabe herritarrei, eta gainetik oso larria dena, bere desagostasuna adierazten dutenean, bere azarrea azaltzen dutenean, herrita egiten zaiela gobernuaren aldetik. Eta nik uste horrek ekarri dula azken finean erabaki hau hartzea. Eta pertsepzioa orokorren nik uste oso urriti dagoela gobernuak deskribatzen duen errelatotik Donostiarra sentitzen duen hortatik, ez? Ze azken finean, nik uste pertzepzio orokorra dela utzi egin zaiela sektore batzuei hiria eraikitzen, eta utzi zaiela sektore konkretu batzuei, interes pribatua dituztenei. Bai funtsputreak, bai konstruktorak, bai sektore turistikoa edo estola hitzakoa. Eta gehiago indala hiri bat begira kanpora, Donostiarrek ditugun beharrei erantzunez baino. Eta horren balantzea da, gaizki dituzue gauzak, eta eraikitzen nahi zeaten hiri hori, etzaio gustatzen Donostiarrari. Eta esango zenuke, eraikitze uste horren ondorietako bat izan daitekeela Donostiak bere hiri gisa edo herri gisa duen esentzia galdu duela? Pixkanaka bai, nola ez. Aurreko batean batek izatze zigun poliki bihurtzen egiela Donostiarrak, Donostiari gabeko Donostiarrak.
hau da, desitxuratzen da, gure izaera, nortasuna, paisaje soziala, kulturala, linguistikoa, gure bizitzeko modua, eta iten dutena da pixkat homogeneizatu Donostia, beste Europako hirierekin, ez? Eta ni uste oso importantea dela, bakoitzak bere izaerari eustea, eta gustoa bizitzea bizidan lekuan. Eta aukerak izatea, bere bizi proiektuak eta teatzeko berian, bere egiteko moduekin. Eta hori desagertzen ari da. Eta hori percepzio baino gehiago da. Ni uste kuriosua da esaten dutenian, udaletxeak enkarratutako inkestetan unibertsitateari, 10-8 donostiarrek esaten dutela, ez diala parte zaharra juten, ez dutelako ja identifikatzen parte zaharra beak bizi izan dutenekin, alkateak erantzutea, bere jakingo dute, baina horrela Donostiari mina besteik ez diete egiten, aitortu beharrean kezka hori badagoela eta zerbaitatik izango dela, ez? Eta hori gertatzen nahi da auzo batzutan, baina poliki-poliki zabaltzen da hiri guztia. Horre, osteguna balantze eguna ez ezik izango da ere, egin beharrak zerrendatzeko eguna, EH Bilduk zer nolako lanak proposatuko ditu? Bai, guk egin diren hoiek, beak esaten dituzte 15-etik honea gauza asko indiala, esaten dute ere 15-an hiria kolapsatuta zeola eta etzala ezer egin aurreko legealdian, gezurra da, beak indako gauza asko eta asko 11-15-an intzian eta jarripen bat eman diete, batzutan desbideratzen hartutako bidea, beste batzutan aparkatu intzituzten proiektuak, eta orain egin beharrekoak nik uste diala rekuperatu egiteko moduak, hau da, hiritarrei lekua eman, entzun herritarrei, erabakitzeko gunetan jarri, herritarrekin egon, bulegoak ireki, baina era berean ere gobernua eta udaletxea kalera atera. Eta beti adibide berrina jartzen dut, baina behar da gobernu bat, herritarrekin erabakigunetan badakina adostasunak lortzen, baina beste aldetik badakina, metaforikoki, katiuska jarri, eta joaten auzo batea beharrezkoa denean, ez? Nik uste, badaudela identifikatua gai batzuk, egin behar diena aurre, eta aurre egin behar dia alternatiba sendoak eta ausartekin. Turismoa, etxe bizitza, mugikortasuna, politika sozialak, seguritatea, hiritarrei udaletxea ireki eta tramite administratiboak errastu, horrekin ere oso azarre daude. Eta hoiei erantzuna emateko, lehenengo pausua da, jakin zer egin da orain arte, balorazio zintzo bat egin, eta ikusi zertan hobetu daitekin. Eta hasi daitezke, banaka hoiekin, EH Bilduk baditu proposamen hoiek, egingarria dianak, faktible dianak, egiten dienak kasu askotan beste hirietan, eta oraingo gobernu honek, egin nahi ez ditunak, akaso oso eroso sentitzealako orain arte egindakoarekin, eta interes konkreto batzuei oso ondo dijoak egeako. Aurre ikusten da, kaso urriako 29-erako errelebo horretan, Jon Insausti izango da ondorengo alkatea, hori argiago dago. Ez dakit, espero duzu, aldarrikapen eta eskaera horiekin bat egitea? Ez, triste balimada, ere ez, ze lehenengo hitzak bota zitunak, izan zanian, aukeratu izan zala, enekoaren ondorengo izatea, izan zan, bai modeloa, eta bai programa, eta bai iteko moduakin, jarraitzeko asmoa zaukala. Orduan, aurretik esan dudana, ez? Hau ez da zein jarriko duten hor, baizik eta ze borondatea dagoen gauzak aldatzeko. Eta hiri honetan gauzak aldatzeko, norabidea zuzentzeko, eta benetan donostiarrentzako donosti bat eraikitzeko, gobernu aldaketa bada, behar da, eta lidergoa gobernu horrena EH Bilduren izango da. Hoi, ala da, eta ni uste, herritar gehienek badakitela.
Mhm. Horre baita ere, atzoko albiste izan zen, Gros auzoko Maria Immaculada komentu eta hezkuntza zentroa 2 hotel eta 200 plazako lurra azpiko aparkalekoa bihurtzeko aukera dagoela, zer espero duzu honi buruz? Hau da beste jokaldi bat, nola egiten duten orengo agintari horiek politika, ez? Gauza bat esan eta kontrakoa egin. Eta beti erantzunez interes konkretu batzuei eta hoiei mesederako. Eta gaina opazia de guztiarekin. Hau ere jakin da, ez zuzenian bereiek izan dutelako, baino datu objektiboa da, leku saturatu batean, esan zutenian hotel gehiago ezingo zela egin, babesa D kategorikoa denian gainea ezinezkoa guztiz, salbuespe batzuk utzi zituzten ere, gu ados ez gaude horrekin, baino kasu honetan ezinezkoa da egitea, baino ari dira maniobra bat egin nahian, nola aldatu gauzak bi hotel hauei bide emateko. Hoi uste dela nahiko ejemplo garbila, nola gobernatu daiteken gure ustez modu maltzur batekin eta herritarrak engainatu nahian, eta horren aurka edo beste modeloa gu defenditzen deuna da, zintzotasuna, gertutasuna, gardentasuna, herritarrek jakin dezatela, eta esaten dezuna, beteko ezula konfiantza guztia auki izatela herritarrek, eta ez beti deskonfiantzarekin ikusten dutelako gauza bat esaten dutela, baina kontrakoa egiten dutela. Ezakit hor, aipatu genituen ere beste adibide batzuk hotelen bueltan, Nobu hotelak bereak izan zituen, normaltasunez dihardu egun, moratoria hori ere bai, horretan salbuespenarekin historikoetan, badaude oraindik ere bai, moratoria ezarri aurretik emandak gelditu ziren baimenak, espero litekena da hiriaren garapen turistikoa azten joate ondorengo urteretan? Hombre, gobernu aldaketa bat egongoa, hemen nik urte eta erdia seguruna, eta orduan gauzak aldatuko dira. Bitartian ozen gauza ikusi ezakegu, ikusten egian bezalaxe. Kontutan hartu behar dugu, bere diskurtzoan, harritzekoa baldin da ere, alkateak esaten duela, nola kudeatu duen turismoa Donostia, dala aintzindari eta eredugarria. Eta gaina, badirudi sinistuta esaten duela, eta ez da konturatzen, jendeak esaten duna guztiz kontrakua dela. Baina jendeak esaten du gainea eta jasotzen da udal gobernua berak enkarratutako ikerketetan. Hor dago distantzi izugarria, ze percepzioa dakan gobernuak eta ze percepzioa duten herritarrek. Gu gobernuan egon ginean, 11-15, egila da 3 hotel berri intziala, motibo konkreto batzungatik eta modu gure ustez oso gokilarekin eta herritarrekin adostuta, Ilosian 6,8 edo lo egiteko plazak Donostian, baina eskamar urte hauetan ja 160 gora egin dute. Eta hori errealitate bada. Eta horrek erantzuten dio sektore baten interesei. Alkateak esaten duenean modu eredugarrian gestionatu dala turismoa Donostian, esaten du nik erentzun dut, kongreso batzutan, jardunaldi batzutan, jende batek esaten duelako hori. Baina begiratzen badezu, kongresu horiek eta jende horrek lan egiten du sektore turistikoan. Nola ez du esango oso ondo egin duela Donostian, gauzak egin direnean, beraiei mesede egiteko. Kontutan hartu gabe, hazkunde deskontrolatu horrek, zer eragin negatiboa eduki duen hirian. Orduan, espero ezakegu ozein gauza urte eta erdi honetan, baina lehen esan dudanean, hemen aldaketa bat etorriko da, eta hori ere kontrolatuko da, bere garaian kontrolatu zen bezala, eta presio handiarekin orduan ere, 2016 gainean genuen, orduan ematezun hotelak inbertziela bai ala bai asko, eta lortu genuen frenatzea, borondate politiko bat zegoelako, ez usteko sektore horri kontrola hartzen hiriaren garapenen.
Pentsatzen dut, kontrol hartze hori aski konplexo izan beharko duela, ze hasiz gero dagoeneko emanak zeuden baimenak bertan bera uzten edo gelditzen, aurpegiratuko dutena da, dagoeneko baimena zegon, kalte bat egin didazu, konpentsazio ekonomikoa eskatzen zaio udalari, prebarikazioak eta halakoak, eta zalaparta iturri ere bihurtzen dira hauek. Ezakit zein da teknika. Ze gui tokatu zitzaigun, horrelakoak egin behar izatea, eta erresa danik ez du inok esaten, baino borondate politiko aukitzea da, lehenengo urratsa. Eta hoi espadago, gainontzeko guztik alperri daude. Guk ikusten deuta datu badauka oso importantea, eta da nazioart artean aitortuta dago, hiri batean dauden plaza guztilo egiteko 10% baino gehiago baldin maila turistentzako gehiagia da. Donostian auzo batzuk 25, 30 plaza baino gehiago dituzte horreta dedikatuak. Donosti guztian 9,9 izan, orain dela 6 bat hilabete, ja 10,10 pasa dugu. Horri helduta, gu garbi daukagu, badaukagula aukerak, esateko, momentu honetan gainditu dugu marra, eta ezin da gehiago egin. Eta orduan, hau dana frenatu inbehar dugu, hausnartu inbehar dugu, zenolako turismoa nahi dugu, zenolako eskaintza egin behar dian, eta horren arabera erabakiak hartu. Hon guztet, hortik jo behar dela. Eta geho, egila da, egoera diferentea dela, ze momentutan dauden baimena batzuk lehendik emanak edo ez, aipatu esun kasua, grosekua, eman gabe dago, eta trampa egin nahian dabiltza batzuk eman ahal izateko, beak esandakoaren aurka, hoi erresagoa da, gelditzea, ez ematearekin niko ez du. Eta geho dago, pisu turistikoena, adibidez. Pisu turistikoak bere garaian lortu genuen jarduera ekonomiko bezala konsideratzea, eta horren ondorioz lehen solairuan bakarrik iriki zitezken, momentu honetan, ni ustet, joera dala eta euki behar deu garbi danok, etxe bizitza behar dutela izan bizitzeko eta jarduera ekonomiko guztik aldala kenduin behar diala etxe bizitzetatik. Hoi, por ejemplo, horretan egiten da, dentistak, edo notarioak, edo horlako bulegoak eskaintzen nahi dira lokaletara jetxi, lokalak berpisteko eta era berean etxe bizitza bizitzeko usteko. Eta gu pentsatzen dugu, ereikitako pisu turistiko horiek badaudela aukerak isten joateko. Eta hortarako ere, ze baimena dituzten, ze kaduzidadea duten, kaduzidadea baldima dituzte nola egin ez berritzeko baimen hori, aldaketa batzuk beharko dira, legalak ere, gauzak ez dira arrexak izaten, baina instituzio guztiak batera joan ezkeo eta garbi eukizkeo zindan helburua, egin daitezke gauzak. Helburua balima da, sektore hauei utzi egiten, ezingo da gelditu. Horre baita ere, iragarri zen berriki alokairuen mugen inguruko datuak, tentsio eremuen izendapenen bueltan, eta epe laburreko ondoriak ere izan dira, iraupen luzeko alokairu 47 murriztu dela, eta denboraldiko 10 hasi, bereziki denboraldiko alokairuak legearen baitan apur bat solte gelditu direlako. Ez dakit, espero duzu denborak aurrera ginala, ondorioak legearen tentsio eremu izendapenen ondoriako betzen joatea, edota neurri gehiago beharko dira? Neurri asko behar dira, ze faktore asko eragiten dute arazo honetan, baino neurri ausartak eta berria behar dira. Eman genitun 21 proposamen pleno batea, pleno monografiko bat deitu genuen, PNV denen aurka bozkatu zuen, eta denek zian egingarriak, berriak, eta eragina izango zutenak. Guk usten dugu, hiri tensionatu izendatzeak bentaja dituela, egila da iruzurrerako aukera beti daudela ere, eta iruzurra kontrolatu behar da, eta zigorra edo jarri behar da, baina beragina izango du, ondo inizkeo gauzak. Baina dago beste bak, oso asko kezkatzen gaitu nago. Etxe bizitzarekin garbi daukau bi frentetan inbiar dela lana. Erekin berri jakin beharko ja, bai, baina egin behar da lan ere ereikitako lekuetan. Bai, merkaturatzeko
etxe hutzak, lehen esan dudan bezala beste jarduera ekonomika dituztenak bihurtu etxe bizitza berriz. Eta baita ere, iristen danean, izen konkreto bat esan behar, baina iristen danean konstruktora bat edo fondo bat, eta erikitzitu nian 40 etxe bizitza luxuskoak, aukera daude legalki esateko, erosi ezu hori, ezin izan dut egin ezer horren aurka, egin daiteke, fondoak jarri esko publikoak ere, baina ezin izan dut egin ezer horren aurka, baina 40 etxe bizitzatze horietatik, 15 babestuak izango ja. Da bestia salduko dituzu 2 milioitan, baina hauek prezio tasatuetan. Hoi, egin daiteke. Eta lortuko zenuke, etxe bizitza babestuak euki, auzo batzutan, nun momentu honetan ezinezkoa da etxe bizitza berria egitea. Baina etxe bizitza berrietan ere, orain, jotzen ari dira, kontuatu dialako, be diskurtsoarekin, zintzala aurrea egin, etxe bizitza babestuak egin gituztela, tasatuak. Eta lortuko dutena, lortzen nahi dia, da, tasatua prezio maksimuetara eraman, inoiz ikusi zituguna Donostian, 400.000 euro inguru, ja ez da prezio erresa jende askorentzako. Gaina saldu nahi dute, de hecho superfiziari gabe, hau da, lurra, hainbeste kostatu zaizuna, salduz, etxea erosten duten nahi, eta orduan lur publikoa ja ez da izango. Eta gaina ez du kontemplatzen formula bat Europan leku askotan egiten dena eta soluzioa izan daitekena. Eta da, etxebizitza sozialetik aparte tasatuak ere alokairuan jarri. Eta alokairuan irizpide bat egin. Eta da, hor biziko dien familiak bere soldataen 35% baino gehiago ez ordaintzea inoiz. Hau da, 1.000 euro ingresatzen dunak, 350, 2.000 ingresatzen ditunak, asko jota, 700. Eta gainea, kontrol bat eraman, hoi aldatzen baldin bada, alokairuen prezio aldatzeko. Soldata o paruan gehitzen baldin bada familikoren bat, soldata jetxingoa. Eta momentu batian, merkatu librea jun behar baldin badu, merkatu libre hori, iritentzionatuaren izendapenean eta 2023ko etxebizitzaren legearen arabera, aurkitu ezala merkatu bat ere kontrolatua. Horrelakoak behar dira. Ez du balio plantatzen duten bezala betikoa egitea eta jakinda betiko horrek ekarri gaitula egoera honetara. Pentsatuz aldaketa horiek behar direla, neurri horiek erregulatzea behar dela, edota zuk aipatu duzun gobernu aldaketa behar dela. Ezakit, pentsatzen dut akaso ezakit, EH Bildurentzat edo, akaso hiriak bizi duen eraldaketagatikan geroz eta zailagoa izan beharko lukela. Hau da, hirian errenta dutenak geroz eta gehiago baldin badira, erregularizazioen aurka daudenak gehiago izan badira, noski, goi klasetako jendeak etorriko dira Donostiara bizitzera, eta herritar herrikoia dena beste leku batera joango da Donostia utziz. Zakit, ikusita joera hori, egongo balitz Donostiako demografian, EH Bilduk zailago izango luke gobernura heltzeko? Bueno, baina hori da planteamentu bat aurre ikusita eliteak aginduko gula eta elitearentzako egingo ala iria. Baina zenentzako egin nahi dugu iria. Guk usten dugu inbiarra denontzako. Eta aipatu behar gauza bat aipatzen ez dana. Adibidez, esaten danean, etxe tasatuak egin dituztela, baina salduz, lurra eta guztiz, prezio oso altuan tasatu izateko, baina klase ertainari erantzun baten bateko, astutzen nahi zaigu, hemen momentu honetan 20.000 pertsona ero diala migranteak, eta horietako asko eta asko diala momentu honetan gela batean bizitzen dianak 500-600 euro patuta gela batengatik, 10 bizeme alabakin adibidez. Hoiri, ez jo behiratu behar ere, ze egin behar ditu, politika sektario batzuk, konkretuki pertsona batzuentzako pentsatu gabe hiritar mota asko daudela Donostian, horratik izaten dugu. Jarri ezagun alokairuak, bakoitzak kobratzeunakin, aukera izango ditunak ordaintzeko, eta sobratuko zaiona dirua bizitzeko
aldan ondoen bizitzeko. Beste gauza bada soldatak eta sartu daitezke gai horretan, baina Bai, hain zuzen, horregatik handiot, pertsona guzti horiek alboratuak gelditzen baldin badira, azkenan beraien soluzio bakarra izango da bestelako herrietara joatea, eta beraien lekua Donostian hartuko dute, patrika zabalagoa dutenek, eta patrika zabalagoa dutenek ez dakit, EH Bildurengan bere burua islatu ikusiko duen. Bueno, nik uste EH Bildu defenditzen proiektuak eta jende gehiagoz defenditzen dula, eta oso anitza dela EH Bildurekin bat egiten duen jende motak. Baina egia da, hiria egin behar dela hiritar guztiengan pentsatuz. Eta ezin dezula, zure aspirazioa ezin dula izan, batzuentzat bakarrik izatea. Kasu honetan, urte hauetan egin dana da, elite batentzat bai, baina batez ere espekulatzeko hiri bat. Ni uste negozio egiteko hiriare bihurtu dala. Ikusi besteik ez dago, nazioarteko aldizkari finantziario batzutan, gomendio badala momentu honetan Donostia etxe bizitza erostea. Inbertsio seguru bezala. 2 milioi patutare, konfiantza guztiarekin, bilar 2 milioi eta erdi balioko gula horrek. Horrekin bukatu behar dago. Eta hortarako neurrik ausartak hartu behar dia, aldatu behar dia gauza asko, baita lege batzuk ere, baita aurrekontuak eta fiskalitatea eta lortzeko aurre egitea jende guzti honi, baina pentsatu dezagun herritar mota asko dagoela eta denek dutela eskubidea Donostian bizitzeko eta duin bizitzeko. Baita ere gustatuko litzaidake gastronomia hitz egitea, hilako gehian aurkeztuko da Manteoko Basque Culinary Centerren egoitza berria. Zer espero duzu erekin honetaz eta zer gertatuko da kexa adirazi duten bizilagunekin? Guk esaten dugu beti hartzen danien erabakiat gobernu batean oso garbi eduki behar dela zer aportatuko dion proiektu horrek herriari. Euskal Herri mailan, okazu honetan Donostia mailan. Gu jakin genunean asmo hori zegoela, hitz egin genuen Basque Culinary Centerreko zuzendariarekin, hitz egin genuen udaletxean ere, eta esaten genien zergatik ez aprobetxatu horrelako beharra balima zuten, Donostian dauden degradatuak hainbat lekuetan, eskaintzeko lur bat eta han eraikitzeko bere sede berria. Horrekin bi gauza lortzen ditugulako. BCC ditun behar horiek, azetu nolabait, baina era berean Donostian degradatua degagoen leku bat, bizitza berri bat ematea. Auzo gune horietan eskertu ingo lukete, dia leku batzu fabrikak egon diala bere garaia, baina izten joan dia eta degradatu india. Eta bizitza emango liokete, eta gaina auzo hori bizi berritzeko ere balioko luke. Orduan, iruditzen zaigu aukera galdu bat, Donostiari ekarpen orokor bat egiteko. Joan dia egitea, justu retxazo gehiago sortudan leku batea. Eta beti izaten dugu beste gauza bat, proiektua balimakazu mai gainean, inbertitu asko, dirua baino batez ere denbora, esplikatzen zein nahi dan, nundan leku egokiena, inplikatzeko herritarrak. Guk egin genunean gura postua Urumean zeuden uholdeak eta saiesteko, lehenengo gauza izan zen, hau herritarrekin iten dugu, eta hola esan genien, zeuden asamblea handi horietan, zuekin ite dugu edo ez dugu egingo. Eta inplikatu zian buru belarri. Eta guain batzuk esaten dute, berai eskerin dela ez dakize Urumean. Urumean indianak india, auzotar hoiei esker. Inplikatu zialako, erabakiak hartu behar zian lekutan, inplikatu zian, plan de emergencia deitzen zana hori hobetzeko, eta inplikatu zian auzotarrekin batea lan bat egiteko eta inplikazio hori eta beria bezala sentitzeko lan horretan. Hoi dana galdu intzan modelo berri honekin azkeneko 10 urte hauetan. Eta pena bada, zatik horrek emaitza onak besteik ez du ematen. Horren, litzateke gaizki egongo, iten da nian errepasoa eta 10 urtekua, aitortza ere auzotarroiei egindako esfortzua. Eta goizeko ordu bitan, 3 eta ordu asko egunetan,
dedikatu dituzte bere auzoa hobetzeko nola egin bihartzan erabakitzen. Ze zubilak aldatu, ze nuzabaldu ibaia, txomin berria nola egin, eta bar, eta bar. Azkenik ere, jakineko nuke az ikuspuntu duzun, etorkizuneko kuartel militar hori ez, militarrak ez doazela, irakurri ahal izan dugu prentxan, eta kuartel berriak eraikiko dituztela Loiolako Ipikazarraren lursaietan. Hor lehenengo gauza, orain dela 15 honon ginen arkitektura fakultatean, eitzaldi batean, eta esan ziguten gauza bat harrigarria. Etorri izan Getafeko hirigintzako zuzendaria. Eta esan zigun erosi berria zituztela defentsa ministroari, ministeritzari, lur sail bat 200.000 metro karratukoa, hau da, Loiola baino 30.000 metro karratu gehiago, eta orandu zituztela 35 milioi. Hau da, gobernu honi patu ituna erdila baino gutxiago. Eiteko antzeko etxe bizitzako purua, eta gaina ja aiten nahi dia etxe bizitzak, itxoin gabe 4-6 urte itxoin beharko janak Loiolan. Gu Loiolako operazioan esaten dugu ondo dagoela, lurroie publikoak izatea orain, udaletxearenak, publikoa bazian, udaletxearenak izatea orain, baina operazio etzala hain hona izan Donostiarentzako. Haientzako bai, baina Donostiarentzako ez. Horrekin ere zarretuiteia, esaten dugu nian, baina eske, oantxe gertatua beste hori, bota zuen arkitektura fakultadean, gobernuko kideren babazeon tartian entzule bezala, eta hori da kritikatzen deuna. Orain, zer egingo dan hor, da importantea. Patu da, hori gaina dago, baina egin beharreko hori, lehen esan dudan bezala, adostu egin behar da horrena, Txomin, Martuten eta Loiolako jendearekin, ikusi ze gabezia dauden hor, eta aprobetxatu lur ereme hori konpentsatzeko gabezi horiek, ikusi ze beste beharra duen hirian, eta hor kokatzeko adostasun bat bilatu bertako bizilagunekin, eta etxe bizitzak iteianean lehen esan dudan bezala, aukera paregabea da, naiz eta gehiegi patu duten, etxe bizitza babestua egitea, baino alokairuan, batzuk sozialak eta beste batzuk errentaren arabera jarri behar dianak alokairuan. Beste galdera zan, zeutu zeiten jutean militarrak aldamena, gugati bakizu, junberko lukete, pixkatu urrutiago, Euskal Herritik kanpo. Horren, bagenekin, etziala Donostiatik jungo, ez genekin, nu jarriko zan, eta badirudi, horra di joaztela, metro batzuk urrutiago, baina, hor beste gai bada, eta ni uste bere garaian ere iritsiko dala euna ez diala Donostian egongo. Getafeko adibide horrek galdera berriak sortzen dizkit. Ez dakit, zer gertatzen da Donostiarekin? Espainiar gobernuak lukurreriaz jokatu du, xoxe gehiago ateratzeko edo? Nik ez da, gu bere garaian negoziatzen saiatu ginen, gai honi buruz, Madriden, saiatu ginen gauza asko ze pragmatikoagoa o urgenteagoa, zubila kuarteletakoa aldatzea, ze urumeak, uholdeak saiesteko, uholde guztik ila aldatu zian, eta hoi gelitu zen aldatu gabe, eta gu etziuten kasa hondilik egin, baina guk esaten deuna da, jute zeanian horrelako bat negoziatzea, kasu honetan, maigainean jarri bertzen nula, konzepto bat, eta da, zuek instituzio publikoa zeate, gu ere instituzio publikoa gea, gure gobernuek teorian gauza berdina defenditzen dute, etxe bizitza arazoari aurre egiteko etxe bizitza publikoa aldan gehienein behar da, eta juntzinaten planteamentun batekin, nun 140 bakarrik izango zen publikoa, eta gainontzekoa izango zen librea. Geota etxe bizitza libre gehiago, geota negozioa ondi jaua, konstruktorentzako eta sektore honentzako. Horrela normala da, gehiago eskatzea dirua. Guk hoi pentsatzen dugu. Etzala negoziatu behartzen bezala, esan ez, han etxe bizitza publikoa jungo zara dana, eta asmoa zala alokairuan jartzeko. Uain zuzendu nahian dabiltza, baino erdizka, eta esan dudan bezala leno, etxe tasatuak prezio garestienien jartzen, lurra salduz, hainbeste patutako lurra, eta irten bideat eman gabe, benetan dizten estien donostiarroiei ez. Horime, guzti horiekin gelditzen gara, Juan Carlos Izagirre, eskerrik asko, izanetan gurean izateatik. Zuei, eta urrun arte.